Arratsaldeon lagunok, arratsaldeon Sestao, arratsaldeon Ezker Anitza, arratsaldeon Ekuo, arratsaldeon Podemos, arratsaldeon lagunok. Salam aleikum, Saharauitarrentzat. Egun polita gaur hemen ikustea, bagoaz ja kanpaina amaitzen, bagoaz azken egunerantz, eta daukagun energiarekin, batasunak eman digun energiarekin, eta gaur egun gauza batzuk gogoratu behar ditugu, seguk memoriatik bizi gara batez ere. Galderatxo bat egingo dizuet. Badakizue Euskal Herriaren barruan, Ipar Euskal Herrian bizi diren pertsonek zenbateko gutxieneko soldata duten? 1.500 eurotik gora. Hemeko soldata, gutxieneko soldata baino 50 gehiago. Badakizue etxe bizitzen metro karratua zenbat balio duen? Hemen baino asko gutxiago. Zergaitik uste duzu dela hori? Jendeak askoz gehiago irabazi eta etxe bizitzak merkeagoak izan. Nola izan daiteke hau? Badauka erantzun simple bat, hemen ez da magiarik. Europa guztian politika publikoak egin direlako etxe bizitza eskubidea bermatzeko, eta hemen ez. Hemen ez da egin etxe bizitza politikarik, Eusko Alderdi Jeltzalea 40 urtetan dagoena gobernuan ez duelako nahi izan. Hori da errealitatea. Ez da magia, da ez talako politika publikokeik egin eta legeekin ez delako nahiko. Behar direlako lege egokiak eta behar direlako politika publiko egokiak. Eta horregatik aprobatu dugu etxe bizitza legea hori aurrera emateko eta noski Eusko Alderdi Jeltzaleak ez duen ez nahi kontrolpean jartzea etxe bizitza eta prezioak kontrolpean jartzea eta herritarren eskubidea bermatzea, ezezko botoa eman du, eta legin guztiak egingo ditu udaletxe guztietan ez aurrera eramateko etxe bizitza legea eta gure gazteek ez izateko eskubiderik prezio benetako edo duin batekin ordaintzeko eta euren bizitza proiektuak aurrera atera izateko. Gazteok, adi, Eusko Alderdi Jeltzaleak ez du nahi prezio kontrolaturik etxe bizitzentzako. Boskatu aukera emango dizuen nahi etxe bizitzak prezio logikoetan, kontrolpeko prezioetan eukitzeko.